Eta orain zer ekimena konfinamendu testu inguru historiko batean sortu zen Gipuzkoan, COVID-19 sortutako ondorioak hobeto ulertzeko, ikaskuntzak ateratzeko, eta gizarte hobea lortzen laguntzeko ezagutza, hausnarketa eta elkarrizketa partekatzeko. 8 elkarrizketa virtualetatik abiatuta, gogoeta partekatua 2 hilabetez egin ondoren, orain zer? Orain ekintzara pasatzeko unea iritsi da. Kutxa Fundazioak, adimen kolektiboa eta gizarte zibilaren konpromisoa bultzatu nahi ditu, krisi multidimentsionaleko testu inguru horretan, indarra duten erronkei erantzun zehatzak emateko. Horretarako, irailean, hainbat jatorri eta jakintzatako pertsonek osatutako 4 komunitate jarriko ditugu martxan. Lehen etxitako 4 erronkari buruz interpelatuta daude, eta guztion onerako emaitza bat garatzeko prest daude. Eta orain zer erkidegoak honela osatzen dira. Lankidetza taldeak, berrikuntza irekiko eta prototipoak egiteko plataformak, ezagutza sendo eta zorrotzei buruzko berrikuntzak, begirada pluralak eta jakintza osagarriak dituztenak, hibridoak, sektore desberdinak lotzen dituztenak, orientazio praktikoarekin, lizentzia libreekin lan egiten dutenak, kudeak eta horizontaleko eredu batetik abiatuta, talde bideratzaile batekin, eta euskarri teknologiko irisgarri eta lagunkoi batekin. 4 erronka zehatz lantzea proposatzen dugu. Eta orain, nola sustatzen dugu gizartearen zientziarekiko konfiantza eta hurbilketa handiagoa? Nola deskonfinatzen dugu talentu artistikoa eta nola sustatzen dugu sorkuntza artistiko kulturala? Nola indartzen dugu gazteen inplikazioa garapen iraunkorreko agendarekin, larrialdi klimatikoari aurre egiteko? Nola lortzen dugu teknologia disruptiboak gizartearen eraldaketa garatzeko duen ahalmena guztion onurarako? Komunitateak formula presentziala eta virtuala kombinatuz bilduko dira. 80 minututako 6-15 topaketetan. Hasierako topaketan, emaitza bideratzen lagunduko diguten testigantza inspiratzaileak izango ditugu. 4 lan saiotan, 4 prototipo garatuko ditugu, guztien onurari laguntzeko, eta sistemaren ikuspegi eraldatzailea izateko. Prozesua amaitu aurretik, topaketa irekia izango da, prototipoen aurrerapenak kontrastatzeko, eta beste ikuspegi eta ekarpen batzuk jasotzeko. Abenduko azken topaketan, emaitzak eta orain zer programan parte hartu duten pertsonen komunitate handiarekin sozializatuko ditugu. Eta orain zer? Orain konpromiso sozialaren unea da. Gipuzkoako gizarte zibilak ekarpen handia egin behar du. Batu dezagu guztion ongizaterako.